Dardara da pixka bat ikasle sare bat, non helburua duen ikasleen antolaketa, unibertsitateko aktibazioa, eta bai ikasle sareena, baina baita ere ikaslea individualki unibertsitatean saretzeko sare bat. Dardara osatzen dugu uniko ikasle dagio desberdinek, bai euskara taldeak, erraustun eskabazte taldeak zein ernaik, baina batez ere horietan militatzen ez duen, baina oinarriekin bat datorren, edo zein norbanako da Dardararen parte izateko aukera duena, eta guzti horiek osatzen dugu Dardara. Dardarak identifikatzen du pixka bat behar bat, unibertsitateetan ez dago bizitza aktiborik ikasle bezala, eta gero ezta individualagoa den gizarte batean, unibertsitatean ere plasmatzen da, eta individualismo horri aurre egiteko, guk planteatzen dugu ikasle gela baten beharra. Nahi dugu ikasle danok batera pixka bat irudikatu, izan behar du sormenerako espazio bat, izan behar du espazio bat hausnartzeko, politikoa, eta guzti hortako da gaurko akanpada non ditugun bertso eskolak, daukagun dantza tailerrak, kafe tertuliak, pixka bat, ja hasteko irudikatzen, ez daukagu gela bat, baina ja hasi behar gara pixka bat forma ematen. Gabiltza martxan ere sinadura bilketa batekin, proiektu guzti horiek dira gure oinarria, orduan ikasle gela lortu bitartean guzti hori saretzen eta irudikatzen jarraituko dugu.